Gasteizko udalak aurrekontuak onartu ditu gaur. Espero moduan, udal gobernua osatzen duten 9 kideen babesa soilik izan du proposamenak. EAJ-arena eta Alderdi Sozialistarena. Kontra bozkatu du PP-ek eta abstenitu egin dira EH Bildu ahal dugu eta irabazi. Hala eta bigarren bozketan ere berdinketa izan denez, Gorka Urtaran alkatearen kalitatezko botoak erabaki du auzia. Abstentzioa. Peio López de Mulaillo. Beraz, alkatearen kalitatezko botoarekin onartzen da konfidantza galdea eta horrekin batera onartzen dira 2017ko aurrekontuak. PP-ek eta EH Bilduk kontra eginda aurrekontuak lusatu beharrean zen udala 2017rako. Urtaranek ordea konfiantza mozioa aurkeztu zuen, arekin batera kontuak onartzeko. Gaur, lehenengo pausua eman dezagun aurrekontua onartuz. Oso garrantzitsua den pausua eta Gasteiz ez geldiarazteko guztiz beharrezkoa dena. Eta gartik aurrera, batera lan egiteko gonbita egiten dizuet taldei, ekimen berriak adostu eta aurrekontura gehitzeko. Bilaka dezagun denok, egun goibail hau, egun argitu. EH Bilduko Miren Larrionek gogor kritikatu dio pausu hori eman izan alkateari. Urtaran jauna, udal honetan inoiz egon ez den krisi egoerarik handiena suertatu egin da. Ireki egin zenuen zure aurrekontu proiektua, zurea besterik ez bai da, lortzeko. Hirian, udalean, krisia sortzea merezi aldu, zurearekin ateratzeko? Nik ez daki zeinek ireki duen. Konfiantza galdea proposatu duenak, edo aurrekontuei ezetz esan zuenak. Bere botoa Alderdi Popularraren estrategia gehituz. Irabazik ere, bere atzekabea adierazi dio alkateari. Baina Urtaran jauna, beitu, hau azken aukera izan alda. Aprobetxatu, bestela bakarrik egongo zara.